Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, kafezaleok, albiston batekin hasiko dugu gaurko saioa eguzkiaren aitzakiarekin, jai giroan etorri gara lanera, alperkeri puntu batekin. Baliteke, horregatik poztu gaitu gaur Lakuako gobernu kontseiluak hartutako erabakiak. Ene gizon, esango alduzu behingoz albistea? 2022ko iraiak 6 asteartea jaieguna izango da Euskal Autonomia Erkidegoan Elkanoren mundu bira omentzeko. 1522ko iraiaren 6an iritsi zen Juan Sebastián Elkano Sanlúcar de Barramedako portura, Kadizera, Victoria itsasontziarekin munduari bira eman ostean. Markatu baina, 280 egun falta dira horretarako. Alperrak ez dakit, baina zuek bai korrak, hemendik urte bat, eta 4 hilabetetara edukiko dugun jaieguna ospatzen ari zarete? Guk den ospatzen dugu Maitena, ala beharrez. Ilusioa beti sortzen du, ospakizun albisteak, ikusirikan zeu poziketan, zeu zoriontzen besteak, horra loreak eta muixuak, oparita ez usteak, irrifarretan jaso iduten, helduek eta gazteak. Kantatzarra, entzuleek badakite atzoko astelena ostirala izan zen guretzat, eta beraz, asteartea hau larunbata dela. Horregatik, astea hasi berri dugun arren, asteburuari topa egingo diogu txakolinarekin. Itxasmendi txakolindegiko Gari Rios Urbaneta izango dugu gurekin, eta elkarrizketatu egingo dugu gaurkoan. Eta maiatzak 4 da gaur, May 4th, Star Wars eguna, Maitenak prestatu digu reportajetxo bat. Eta gaur Dona Pellaniz Nietok gaur egun puripurian dauden gai asko berez betiko gaiak direla erakustera dator, eta horretarako esaera zaharrak izango ditugu izpide. Donari esker asko ikasi dugu dagoeneko, adibidez, errua eta ardura ez direla gauza bera, edo maitasuna toksikoa izan daitekela. Garren urtea zen, milurteko berriak munduan kasgora jarriko zuela zirudien, eta tira, neurri batean hori gertatu zen. 2000 urteko maiatzaren 4ean I love you edo maite zaitut izeneko birus informatiko bat sortu zuten Filipinetan. Birusak 5 ordu baino ez zituen behar izan Asia, Europa eta Amerikako ordenagailuetan posta elektronikoaren bidez zabaltzeko. Guztira, sarera konektatutako gailu guztien 10% baino gehiagori eragin zien birusak. Erabiltzaileek mezu elektroniko bat jasotzen genuen, batzuk gogoratzen gara. I love you gaiarekin, love letter for you .txt edo tekstua, amodiozko gutuna zuretzako .txt. Izeneko fitxategi batekin batera. Eta irekitzean ordenagailuan bere alaxe gutatzen zen birusaren kodea zeukan, eta emaileko helbide elektroniko guztiak lortzen zituen, behin eta berriz erreproduzitzeko. 5 egunen buruan, 18 mutazio ezberdin agertu ziren. No, koronavirusak baino mutazio gehiago zituen, variante gehiago, ez? Computer Economics aholkularitza enpresaren arabera, birusak 10.000 milioi euroko kalte ekonomikoak eragin zituen. Hala ere, hori baino okerragoa da, pentsatzean horbaitek maitasun gutun bat bidali dizula, irikitzea eta ohartzea dena gezurra dela, ze I love you maltzurra. Hori bai ahotsa. Badakizue gaurko egunez ospatu zituztela lehenengo aldiz Grammy sariak, 1900 eta 58 zen, eta asmatu nor zen izendapen gehien lortu zituena. Bai, Sinatra bera. Los Angeles eta New Yorken ospatu zuten lehenengo ekitaldi ura. Hasieratik musikako akademiaren sari horiek oso formalak izan ziren eta oso ondo antolatuta zegoen dana. Gaua ahaztezina izan zedin. Hala ere sorpresa ugari bizi izan zituzten. Bai, esan bezala Sinatra zen izendapen gehien lortu zituen artista, baina iaia esku txik itzuli zen etxera. Gaueko irabazlea Domenico Modugno izan zen.
Una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, oh, cantare, oh, Né blu, ni pinto, ni blu, felice di stare lassù. Orduz geroztik 63 Grammy ekitaldi ospatu dituzte eta milaka sari banatu izan ere, azkeneko urteetan ekitaldi bakoitzen 75 sari banatzen dituzte. Badakizuen norden Grammy gehien lortu dituen pertsona? Ez. Georg Solti, Hungariar orkesta zuzendaria, Richard Wagnerren operetan aditua izan zen eta ia guztiak grabatu zituen. 39 Grammy sari ditu. Eta ez dugu aipatuko norden Grammy gehien dituen emakumea, Bai, mesedez. 28 Grammyrekin, ia George Soltik adina. Banekien bai, momentu hau iritsiko zela. Jarri. Say my name, say my name. No one is around you. Say, baby, I love you. You ain't running away. Say my name. You acting kinda shady. Ain't calling me baby. Why the sudden change? Say my name. If no one is around you, say, baby, I love you. If you ain't running away. Say my name, say my name. You acting kinda shady. Ain't calling me baby. Say my name. The other day. 28 Grammy sari ditu Beyoncé Knowles andereak. 2000 urtean lortu zen lehenengoa abesti honekin, Say My Name abestiarekin, eta 2021 urtean azkenekoa. Eta Euskal Herrian ere baditugu Grammy zatitxoak. Rafael Sardina, bermeotarrak, 5 Grammy sari eta 10 Grammy latino sari ditu. Gutxik ezagutzen dutearen aurpegia, baina milioika lagunek ezagutzen dugu sortzen lagundu duen musika. Stevie Wonder, Elvis Costello, Lady Gaga, Michael Jackson, Plácido Domingo, Celine Dion, Mariah Carey, Shakira, Beyoncé, Michael Bublé, Alejandro Sanz. Ai, ama! Horiek guztien lanak ekoiztu ditu Rafa Sardinak. 2006tik bere estudioa zuzentzen du, After Hours izenekoa. Eta bertan Kentzazpitarrek lortu zuten euren ibilbidea jaurtitzea Rafa Sardinaren eskutik. Tira, After Hours izeneko estudioa aipatu duzu, eta hainbat izen, baina ez zuten saria lortu, baina beste euskaldun batzuk ere lortu izan dute izendapena, hori bai, Gojira Baionatarrek kasu, 2016an 2 izendapen lortu zituzten. Guretzako garrantzitsuagoak diragian, gertutasunarengatik diot behintzat, min sariak eta musika bulegoa sariak. Gaur amaitzen da min sarietarako zuen artista gustokoenen alde bozkatzeko epea. Euskaldun asko topa ditzakegu aurtengo deialdian, adibidez Amorante, Izaro, Belako, Kainakai, Bulego, Dena, Julen García, Tempora... Lanaren amoreagatik hiltza zertarako dan bizitza jakitera iritsi gabe. Eta musika bulegoa sariak 2 aste barru ospatuko dira Miarritzeko egungo musiken zentroko atabalaretoan 107 proposamen lehiatuko dira ortengo ekitaldien, baina edukiko dugu hontaz hitz egiteko aukera aurrerago. Orduan itzuli gaitezen efemerideetara, baina jarraitu dezagun musikarekin. Gaurko egunez hiltzen Paul Butterfield Oli Hollywooden, Kalifornian. Harmonizista eta blues elektrikoko abeslari izan zen. The Paul Butterfly Blues Band taldeko buru izan zen. Jimi Hendrix eta Muddy Water bezalako artisten grabazioetan entzun daiteke. Blues doinu hauekin hasteko moduan gaude, ezta? Bai, nik maite duta prest daukat gainera. Nizango naiz akaso maite duta prest ez duen bakarra. Baina, entzule, maiatzak lauditu gaur eta asteazkena da ongietorri bigarren kafera.
Zuekin, bazen denbora gurean etzela, edo denbora enbeste izan gabe oso luze egin zaigu. Maitena Salinas Beizegi, arratsaldeon! Ai, arratsaldeon Euskal Herria, zenbat bota zaituztedan faltan. Baita guk zu ere, baina etzazu sinetxi. Atzo, ostirala, gaur, asteazkena. Gaitasuna badu emakume honek nahi duen egunean bizitzeko, eta hori askatasunetik oso gertu dagoen zerbait. Dago, Juri ezein zarandi, arratsaldeon! Nik asteazkena hitzez eta ipatu. Ez. Eta izketan ari zaizuen hau, eta gaur asteartea beharren asteazkena dela esan duena Inigo Asensio Lurbide bigarren kafeak 204 du gaur, arratsaldeak 4:11 minutu. Maiatzak 4, gu ere hemen 4 gara, naiz eta 4 oraindik ikusten ez duzuen. Esandakoa, plazer baduzue, geratu gurekin ongitorri bigarren kafera. Eta giro hontan abiatu bat dugu, gaurko saioa larunbat astearte eta asteazkenaren artekoa. Nor nahi duen egunean bizi daiteken horietakoa. Bueno, oinatierrek horretan badakite asko. Abai? Eguko hitza bada oso askatasunetik jarritako izen bat, ez? Ara beste. Gaur martitzena, bai, lasai. Ez da dira inor gehiago nahastu, Aste artea dugu gaur, martitzena, asteko bigarren eguna, maiatzaren 4. Salinas esan duzuzuk, maite dut preste nuela. Bai, prest daukat. Ikaragarri maite dut, jendea ez daki begiratzea zer egiten duen da beraiek konstiente izan gabe, batez ere maitasuna, zabaltzen dutenean, edo elkarri musuak, mimoak ematen dituztenean. Gustatzen zaitera espontane horretan egitea. Eta duela aste batzuk, nor topatu nik alean, o nor ikusi batekoan ikusen emakume bakorrika, beste lagun batekin topo egin zuelako, ondartzatik oso gertu eta kriston besarkada eman zuten elkarri, aspaldi ikusten ez zienen 2 lagun min ziren. Eta horrek atentzioa deitu ninduen, eta begiratu nuen, eta dona zen. Dona Pellaniz Nieto, arratsaldeon, ongitorri. Oso derra izan zen. Bida gorrituta dena egin zara. Eske ze polita izan da niretzako hori, ala, que guai. Zuzinen. Eske oso derra izan zen. Ez dakit noiz eta ez dakit zeinekin. Begira, topatu zinen, Grosen zen, Groseko ondartzatik Bazurriolan hortxe aldamenean, bere garaian diskoteka bat zan toki hori nik uste. Zeta hemen edo pitximata horraixo, ez dakit, hortik zan. Bapatenkoan korrika atera zinen, da beste emakume bat besarkatu zenuen, baino, biek besarkatu zineten, aspaldi ikusiko ez bazinate bezala. Eta, karo, ikusi zintxudan da esan, hain politxa zan momentu hori ezala plan, dona, kaixo! Esan, ez da nere momentua, baina gordeko dut. Ai, zein da beste emakumea! Duela, izango zan, duela aste pare bato? Aste pare, inguru. Ez dakit zen da, baina ez polita, eskerrik asko, jo, ez polita! Ikustea, bai. Dona Pellaniz Nieto, zuri dagokizu orduan, zein da zure maite duta, arratsaldeon? Arratsaldeon, emozionatuta nago, eta nago oso pentsakor ere, bai, pentsatzen zein izango da. Nik nentorren pentsatzen, aste honetako saioa prestatzen hasi nintzen aurreko astean, eta gaur azkenengo retokeak ematen kontuatu naiz, hau badekit, baina kontuatu naiz nire amonarekin asko oroitu naizela, eta nire amona asko maitet, eta
hortik aratago, amonak asko maite ditut. Aitor amonak, baina amonak batez ere. Niretzako, ez dakit, konektatzen dut emozionalki zerbait oso politarekin, maitasun puro batekin, eta gora amonak. Gora amona, bai horixe. Gora amona. Eta gure amonen izenak botatzen baditugu, hola azkar? Nereak tere. Baina bi izan. Batek besteak Isabel. Ah, bale. Nereak iak hilda daude, baina zian Enkarna eta Marcelina. Nereke biak hilda daude. Bai, nereak ere, ziren Rosita eta Loreto. Eta zure? Nereak Gloria eta Maxima. Wow. Ba, Muy jibana. Denei. Goiuri ez eizan handia. Nire maite duta? Hore, Ba, gaur ikusi eta albiste bat, zala, Belgikan, nekazari batek nahi gabe Belgika eta Frantzian arteko mugitu indula. Belgikari terreno gehiago lortuz. Nahi gabe izan da, ze bueno, badago Belgika eta Frantzia arteko mugaren puntu hortan harri bat, eta harri horrek markatzen du zein den muga. Behazi joan bere traktoreakin, hortik, eta esan du, harri hau hemen molestatu iten dit. Eta indu pixkat moitu. Eta moitu indu, eta orduan ja, Frantzia eta Belgikan arteko muga, ez da olen zeon lekun. Eta sortu du pixka bat, bueno, parrasko, Horako gatazka diplomatikoa. baino gatazka diplomatiko bat. Eta grazia asko indit, baina gaine asko gustatu zait, nola, behantzako hain ez dakit, esan nahi gutxi daukan zerbaitek besteentzat sekulakoa daukate, eta gauza txiki batekin, herrialde mailako aldaketa bat eragin du. Bai, mugak buruan daude. bueno, zenbat gatazka sortu dira baserrien arteko mugarriak mugitzeagatik. Eta zenbat senide arteko aserre eta... Ba, nere maite duta oso azkarra da, nere maite duta dago Juri Ezeizaraniak prestatzen duenean sarrera eta azken esalian jartzen badu. Maiatzak lauditu gore eta aste azkena da, nik konfiantza osoz irakurtzen dudanean. Eta hori oso polita iruditzen zait. Así que... Maite dut hori eta zu ere, Juri, maite zaitu. Oh, ike polita! Eta bien programa hasiko dugu. Eta nik maite dut indeten sarrera ze temazoa jarri ditut. Beira, hori ondo dago. Autoestimua. Arratsaldeon guztioi 4:18 bagoaz saioari serio xamarredo eusteko moduan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I've been told that she's good as gold. Yeah, she'll leave you one. Aizu, zuk sarreran temazoak, baina Dona Pellaniz Nietok bere tarterako aukeratu dituenak ere. Beti. Ia patxunk, Dona Pellaniz Nietok atxotitzen inguruan itzein bar digu, esaera zaharren inguruan, edo behintzat honek gugan duen eraginaren inguruan, nondik gatozen, edo horrelako zerbait. Esko batzutan trascendentala jartzen, bai. Eske batzutan tergiversatu iten dezudan ipaita ere. Hori beti. Gaurko intentzioa zan pixkat, gurera ekartzea garena, ez? Pixkat gure historia nondik angatu zen, eta noski beti parrak botatzea. Eta bakoitza, gure familiako esaerak edo aurkitzen ditugun, eta honekin nola eragin diguten, edo, bueno, hortaz hitz egitea. Azken finean, esaera zarrak niretzako dia esperientziatik datozten
esaldi batzuk, zeinak gero erabiltzen ditugu, batzutan inkluso doktrina, ez doktrina, baina bai, ez, gelditzen zaizkigu hor barruan sartuta. Eta orduan egiten dugu, nola biteko, isten dugu borobila, ez? Esperientzia, milaka urtetan eta gero gertatu denaren ondorio sortzen da esaera moduko bat, eta gaur egun ere erabiltzen da, esateko ikusten nola berdina gertatzen dan. Bueno, hori justo orain esan duana desmitifikatzean atorrera bai intentzio horrekin, ze evidentemente ez tira denak egia, ez da beti gertatzen hori, eta horrekin gauza batzukin hautsi egin behar degula uste dut, evoluzioaren partez, eta beste batzukin ba indartu, ez, nola bait, edo ikusi behintzat badakala zentzu bat. Eta, bueno, pues goazen jolastea. Goazen, ba! Dado gateak goitugu ez, dado gabe. Dado gabe jolastuko dugu, oso ondo. Bueno, alde ditugu dado gatera, Zaira, zarpillo bat aurkitu ditut, egin den nolabaiteko selekzio bat, nerea, pixkat, neretzako, bueno, arreta edo ditu diaten hoiekin, kriston parrakota ditut ere etxean ni bakarrik. Eta galdetu nahi dizu, eta zuen familian, edo zuen egunerokoan, badagon esaera zar mitiko bat, askotan erabiltzen dezuena, edo oso barruan dakazuena. Nik asko, egia esan. Txikitako bat, ia egunero esate zidatena, txikitan pixkat dramatikan itzeleko, 5 sentimoko pupua, 15 sentimoko trapua. Dala, zuk dauk, bai, neukan igual, zauri txikia, eta eskatzen un mesedez tirita edo benda edo hieltsua edo jarri dena goraino, ze daukat zauritxo bat hemen, baino jarri, eta beti esate ziaten jo, zuk 5 sentimoko pupua eta 15 sentimoko trapua. Politxa da, entzuka benuen. Ni bai, pupua. Jo, nire etxean bazan bat, pixkat, amak beti anekdotatik kontatzen du, erderaz, ez neurasoak erdalduna dia, baina amak lan egiten zune antoki batean, eta nire aitak lan egiten zuna, baina gero beste non bait. Eta egiten zun lana, trajez edo jantzita saltzaiet ez dakize. Torren, haren bila juten zanean, edo ustea goizetan lanean, edo ez dakizer, lankideek nera mari adarra jotzen zioten, esaten, oi, zure senarra, horrela portorrekin eta trajez jantzita, eta zeibiliko da nortik, ez? Pixkate zirikatuz, eta ma oso gazte gainea, eta bazun, lankide bat, gizon bat, gainera gero izan zela, nire lagun min baten atxona, baina nik enekin, hori askoz berandu jakin nun, esaten ziena, koro, zuk esaiezu, erdera esatezun, ez? Bendita la aceitera, queda pa casa y pa fuera. Ez? Behondiola oliontziari, etxeako eta etxitik kanpoako emate balin badu. Eta neamak hori askotan kontatzen du, eta erabiltzezun inongo zei gabe da parra batean. Eta gero behin lagun honi kontatu nahi zuzura etxonak esaten zien nera amari. Esara hori nire etxean askotan hori bueltak ebilita, ez bakarri zentzu hortan, baizik eta ia dozertarako venga, zapla, sartzen da. Bai, hoi egiten zan, sartzen zian hor. Nik ez nuen ezagutzen hori ez da. Nik nuen ezagutzen. Nik grazia asko iten nire guraso baita erdaldunak die, eta esaten, esan izan didate, pides que pareces que das. Eta esaten un, hasi esaten, zesan nahiko due. Eta gaur egun bai ulertzen dut, pides que pareces que das. Badau jendia, holakoa, Bai, badaude. Baitu, hori nik beti miretsi izan dut. Eta, de hecho, gaur egun ere bai. Nola bait, ni badut jendea inguruan horrelakoa ere bai, ematen du hori favore bat eskatzen nahi zaizu, eta ematen du berak egiten dizula favorea, eta esatet, ole, oza, nahiko nuke. Horrelakoa izan, behintzat ez dakit abilezi hori izan, zeuritzen brutala. Bueno, hoi amak esaten dit batez ere, nik uste gehiena berarekin egiten dutela. Besteekin ez di funtzionatzen. Beitu, amataz hitz egiten, aurkitu dut esara bat, hemen, eskitut pilo bat, antolatzen aizen, esaten du, amari egindako zorrak ez dira inoiz ordaintzen. Arrazoi. Ara. Eta asko gustatu zait, ze ni bulegoan eta bide laguntzak egite ditudanean, eta formakuntzetan eta askotan amateatzen da paseatzea, vale? Normala da, gurekin bizitza guztia eman du, dena eman digu, edo altzuen dena eman digu altzuen moduan, eta horre amarekin dakagun harremana, bueltaka ateatzen da askotan, eta nik asko errepikatzen dudan esaldi bada ez diozu ezer zor amari.
Eta gustatu zaite esaldi hau, ze nolabait esaten du, edo nik irakurtzen dut, edo irakurketa hau botako etola pixkat doainik ere bai, nire teoria bat da, agian ez du balio ama guztientzako, baino amak aur batek hartzen duenean nolabaiteko kontratu bat sinatzen du, kontratu invisible bat, eta esaten du, ni pertsona hau zainduko dut, hil arte edo aldudan moduan, ez? Eta hori da berea. Eta guk ez diogu zor ezer hor, bai? Eta seme eta alaba baten lana, edo seme alaba on, eta esangoet on oso kontzienteki, seme alaba baten on baten lana barkatu, da bere bidea egitea. Eta ez amak nahi duena, aitak nahi duena, edo familiak nahi duena. Eta horrela, ordaintzekotan zor bat egon badago, da hori. Bakoitzak bere bidea egitea. Eta nik esaldi honi, amari egindako zorrak ez dira inoiz ordaintzen, gehituko nion, zerbait gehitu albanu, eta ez dira ordaindu behar. Ez? Nolabait askatasun hori emateko. Seme alaba guztiei. Alde batetik, bai ikusten dut zure abia puntu eta bai, arrazoia daukazu, ez, askatasunetik ekartzen zaituzte mundura, beraz ez daukazu zergatik zorretan egon beharrik. Ez denak, baino... Bueno, baino behintzat ez, zuk ez dezu erabakitzen honek tortzea, ez, bizitza honetara. Baino egia da nik beste gauza bat ulertzen dudala hor, eta da, amek hainbeste egiten dutela, errekonozimendu hori sekula benetan etzaiela ematen erabat. Nik hortik ulertzen dut. Ere bai, izan daiteke. Eta orduan, hortik ulertuan iruditzen zait, baietz arrazoia duela. Amek, generalean, hainbeste, orokorrean, hainbeste, ematen dute, hainbeste, oso zaila dela guzti hori gero bueltan ematea edo errekonozimendu edo egitea. Claro, nik aldiz, esaldia esan duenean donak, ulertzen un gehiago, amak egiten duen hori beti egiten duela ezer trukian espero gabe. Eta orduan ez dagoela zorrik horrez. Hortik ulertzen un nik gehiago. Bera espezialista bezala, igual beste ikuspuntu. Amek ematen dute alduten oberena, pertsona guztiak bezala, eta batzutan bai daude zorrak, edo zor invisibleak. Bai, amak eskatuta, eta seme alabak onartuta edo... Eta horregatik asko gustatzen zaitau. Ez dira ordaintzen inoiz, ez dira ordainduko, eta ez dira ordaindu behar. Zor hoiek ez diralako existitzen, aska gaitezen ametaz, aitetaz eta familiaz. Ezin gara askatu, beti lotura egongo ga, baina emozionalki importantea da askatzea. Tu da auketu orain, ez dut, bikote terapian eta aritutakoa zea, dona, edo aritzen zea? Familia terapiana egiten dugunean bikotea ikutzen da askotan. Bai, bikotea etortzen baldin bada, ibiltzen naiz, ez naiz aditua hortan, baina... Ibiltzen naiz, norbait etortzen baldin bada bikote terapia egitea, segurazki, zuzenean deribatukoet bikote terapeuta bati, baina hola transversalki bai ikutzen ditut horiek. Eta horregatik galdetu izu galdera nahi bezalako egin, hor ere amarekiko zorrak edo gurasoekiko zorrak ere bikote askotan arazo muinekoak izango dira. Bai, azkenean bikotearekin dakagun harremana askotan da gurasoekin izan dugun harremanaren ispilu bat. Eta bai, gurasoak atatzen dira hor paseatzea orokorrean. Bai, bueno, pues gaude horritz egiten terapian, eta bueno, pues ama atortzen da, gero aita amona batzutan, eta bueno, pues interesgarria izaten da. Gonbidatu behar dugu dona, hemendik 3 astera, kanpotiarrak tartean, egin behar dugu familiari buruzko ziklo bati hasiera emango diogu. Mini ziklo bati, eta pixkat familia... Bueno, ikusiko dugu. Nola lotzen dugun hau, bai? Baino familia izango dugu izpide, eta aizu, dona. Bale? Bida ze ondo. Hala, indau plana. Polita da, nola bakoitzak egiten duen irakurketa bat, hasi botako izuet beste bat, eta berze irakurtzen dugun bakoitza. Egia da, ni irakurri dudana, irakurri dut nerea, ez? Eta neri eman diana. Egia da, dokumentatu naizela, baina, bueno, beti nire begietatik. A ber, zein esango izuet. Hau asko gustatu zait. Ardi galdua antzeman daiteke, aldi galdua berriz ez. Berriz ere esangoet, ze, bueno, nik behin eta berriz irakurri ditut. Ardi galdua antzeman daiteke, aldi galdua berriz ez. Wow. Ona da, Bai. Baina ona da, baina a ber. Baino ea, hori da.
Zeinek egiten dio honi biopsia. Eske, hausnartzekoak dira hauek, ez? Bai, Orokorrean, nahi batzutan ataskatuta ere gelditu naiz, Ea entzuleen artean norbaitek ere bota Hori lagundu. Nola, ez dakit. Berriz ere esango dut, ardi galdua antzeman daiteke, aldi galdua berriz ez. nik hor ulertzen detena da, Oaintxe iritsi nahi zerbaitetara, bota pertsona bat galdu egiten denean edo bide okerretik joten denean beti bueltatu daitekela bide onera, Bale? baino denbora ez dezu inoiz rekuperatuko. Zepolita. Jo, zurea politagoa da. Baina niri berriz pixkat hipokresiatik etorri zait. Alegia, zuk ardi galdua segituan antzematen duzu, norbait bere bidetik okertu denean, baina aldiz, zuk galdutako aldi hori, aukera hori, ez duzu antzematen. Eta hor pixkat kritika ez, norbaitek esaten duenean. Baina, wow, ez dakit. Jo, gustatzen zait, ni ikusi dut gehiago ego jure bezala, eta dokumentatu nahi zanagatik hortikan dijoala ematen du, baina, bueno, bakizue hauek ere, oso metaforikoak dira, eta, claro, metafora, pues, horreteatzen ditugu, bakoitzak ateatzen ditugu bereak. Eta gero norberak ez ulertu dezakeena, Claro. zenbat aldiz hitz egiten dugu Hori horretaz. da. Gauza da nik zuri, ez, transmititu nahi dizudana, eta zuri iristen zaizuna. Hori da, eta gero bakoitza, hau oso polita da, ze metaforekin, azkenan hau simbolismoak emozioa ikutzen du, eta bakoitzak zerrekin konektatzen dugu emozionalki, hori ja da niretzako fenomenoa. Netzako da Carpe Diem euskaldun bat. Bai, niretzako ere bai. Niretzako da, de hecho, jarri dakat, esaldi hemen jarrita, eta parentesi artean, kursiba negritan eta hundiz, jarriet, bizi. Bai, niretzako hori da, guazen bizitzea. Bai, nolabait, galtzen degun aldi hoiek ezin ditugu berreskuratu. Egia da zuek, Asensio esan dezunagatik eta zumaitena ados ez zauden horretatik, nola antzeman daiteken esaten duen, nolabait hor badago puntu hori, ez? Galtzen ditugun esperientzia hoiek batzutan ez gea kontuatzen, ez? Eta ez dakigu, beraz, importantea da, bueno, ez dakit ez galtzea. Eta Bai. besteen antzeman dezakegula harin, epaitzeko joera dugulako, baina norberak zer galtzen duen ez alegia, ez? Hortik nik ulertzen dut. Hor dakat beste bi atxotitz, esaten dutenak, astoak mandoari belarri luze, No. edo betiko zozoak beleari Ipurbel. Hori da. Hori da. Eta hortikan bai, zuk esan dezun hori, ni konektatu dut horrekin, ez? Nolabait, bestean ikusten dugun hori gure ganez dugu ikusten. Eta hori ekartzen dit, ispiluaren legea, bai, eta dakat eske fenomenoa izan da lan hau, benetan, Ikerlari lan hau, asko gustatu zait. Beste atxotzitz bat, ispiluaren legearekin zerikusia duena, esaten du, besteen faltak aurreko aldean, gureak bizkarrean, bai? Nolabait, besteengan ikusten dugu, gure ganez ikusten ez deguna. Eta hori da precisamente ispiluaren lege hori, hitz egiten genuna, zer ikusten dut gustatzen ez zaidana bestearengan, askotan nire gandagona. Eta ez diot permititzen nire buruari hori ikusten, ez? Eta hor, niretzako esaera zarra hiru hauek, zozoari beleari purbez, astoak mandoari belarri luze, eta azkenengo hau, hori reflexatzen dute, ez? Eta bueno, pues oso polita da, eta uste hauek asko erabiltzen diala, ez? Azkenekoak bai, ni behintzat oso ezagun ditut. Azkena zintzen, errepikatu mezu. Azkena zan, besteen faltak aurreko aldean, gureak bizkarrean. Aha, hori nik enuen. Ni ez da, baina Hori da pixat espainolezko ver la paja en el ojo ajeno. Hori da. Eta dago beste bat esaten du, besteren akatsak ikusteko ez da betaurrekorrik beharrik. Betaurreko beharrik, barkatu. Eta hau asko gustatu zait. Eta ustete gazteleraz badagola antzeko zerbait, edo behintzat egin dit neri hola pixkat buelta. Bale, beste bat? Bota. Hau asko gustatu zait, neri, beldur denaren ezpatak puntamotz. Hau ezaguna egiten zitzaidan, eta asko gustatzen zaitez. Beldur gaudenean beti gaudelako babesean, ez? Eta gaude babestuta. Azkenean beldurrak ikusi dugun bezala babestu egin nahi gaitu.
eta bueno, pues beldurrak babesteko tresnak pues ditu bereak, eta askotan ez dira oso... Zia honenak. Ez dira honenak. Gu babesten edo zaintzen garenean, pues beldurra zet, no, ala jazta, zainduta zaude agur. Eta orduan, ezpata punta luze. Aquí no haces nada, el sal, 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 sal de las entrañas. Vale. Botako dizuet bestea, eta berze iruditzen zaizuen. Vale. Egia egi, ogia ogi, ardaua, ardau, bita bi, lau. Lau. Berriz ere, Egia egi, ogia ogi, ardaua ardau, bita bi, lau. A ber, zetortzen zaizuen burura. Ba, Hoi zer da, alkoholemiako kontrola egin dizunean. Igual formula erabiltzeue. Nei honekin etorri zait, osea, irakurri nuenean, etorri zitzaidan, Rajoyek esan zuenean prentxaurreko batean, un plato es un plato y un vaso es un vaso. Ba, hori etorri zitzaidan burura. Zagit, gauzak dian bezalako dira, ez? Bai, agulola Bai, eta hori da. punto. Bai. Bai. Ze uste zue horrekin? Hombre, oso reakzionarioa dala, ez? Oso gauzak bere horretan mantendu eta pixkate... Esan da? Malgutasun falta, ez? Nire Beti lehenengo dela. reakzioa izan daiteke igual esatean, en plan, jo, hoi ez dala hola, eta gauzak ez diala zuri edo beltz, baino nire ustez badaude gauza batzuk, dianak. Giza eskubideak, adibidez. Egia da, Kaino. eta bi gehi bilau. Horregatik esaera asko izaten dute beren esaera ispilua, ez? Ze horren arabera, kontestu edo testu inguru kulturaren arabera, norberaren ikuspegiaren arabera, eta bar, esara batek izan dezake zuretzat balekotasuna, edo justu kontrakoak. Eta hemen ere gauzak horrela dira, ez barkatu, eski gauzak aldatzeko daude. Ez ez, baina eski giza eskubidekin ez dago eztabaidatu ze giza eskubidek horrela behar dute. Eta hor ez dago eztabaidarik, ez? Beraz, hor dago netzako jokua. Esaera batzuk bere hortan bai, baina segun nora eramaten dituzun norbaitek erabil nahi izan litzakela. Behar ez den tokian edo. Eta aurrekoan hitz egiten genunaren inguruan, ez? Ni galdetu nizuela definitu ezazue zuen burua, eta bueno, pixate zen nolako definizioak egin zen dituzten, da nik uste, mundu aldatzen dijoa, beti, egunero, minuturo, segunduro, eta nik uste azkenengo urtetan aldaketa potentea egiten ari dela, eta, bueno, kontzientzia aldaketa handia gaudela egiten, gure ritmoan eta aldegun einean, eta ja gauzak ez direla bita bilau. Eta posibilitate gehiago daudela, eta eskerrak, bai, eta hor gertatzen da, gauza batzutan, zuek atatzen dituzu orain giza eskubideak, dela kriston bandera, ez? Atatzen zue, eta honekin zer, baina oso polita da zalantzan jartzea, eta nik uste gizakiak dakanean gaitasun hori gauzak zalantzan jartzeko eta hortaz hausnartzeko, uste ematen digula beste... Ez dakit, bizitzeko beste puntu bat, beste kontzientzia mai bat, eta askatasunera eramaten gaitula, ez? Nolabait. Eta, askatasunak dakan zerre da, arriskua, ez? Eta, askatasuna, niretzako, zuretzako, eta zer gertatzen da. Eta nei, honekin etortzen zait bakoitzak, badu bere egia, beti bakoitzak izango dugu gure egia. Eta hori ezin digute kendu. Eta eman bar diogu gure buruari permiso hori ere bai, ez? Eta egiak edo egiek konbibitzen dute, elkarbizitzen dira gure artean. Bai, nerea, zurea, eta horren artean sortzen dugu egi bat, eta gero, dago beste egi bat, ezakit ni beti esaten dut, zer da egia, ez? Ze ni ikusiko ez beti egia nere begietatik, eta zuk zurietatik, eski egia neutroa, ez dakit existitzen dan. Aldian ez didater nasik ematen burua Pentsakor ez da bilen gauzetako bat Egunero janzten ditudan botak Okertzen naute bidean Ez eten jario Itz jario handiko materiala Begiratzen nauzun bakoitzean Nire unibertsitatean, eraikinean, kampusean zehar, paretetan zeuden jarri da esaera zarpila bat. Eta liburutegiko atean, gaurko izerdia biharko ogia. Atxotitz bezala ona da, baino, ez da ekizu ze gaizki liburutegia sartu behar genuen bakoitzen. Eta ze kalte egiten duen. Haundin, gaurko izerdia biharko ogia.
Esaldi hona da, baina. Oso kristianoa da hori, Niretzako ere bai. Apostoliko Oso kristiana, eta oso euskalduna ere bai, Bai. Bueno, unibertsitatea. Euskaldun fededun. Hemen zeiturritik edan dugu, denok. Hoi da. Bakoitzari niri ere- berea jainkoaren legea. Nola esan duzu? Bakoitzari berea jainkoaren legea. Mira. Bai, niri ere olako esarekin uste eta ados nagoela eta konpartzen ditut, baina ez zaizki gustatzen ezakizeba. Ez, nolabait zerbait nahi duenak esfortzu bat. Baina hoi ez die... Uste egia dela. Baina nola esaten dan, ematen du pixkat imposiziotik egiten dela. Baina ez dira sinismen limitateak, sinismen limitante bezala ulertzen dira hoiek. Hau da, zuri sartu dizute ja oso txikitatik hori, eta zuk ja daukazu programazioa zure buruan, eta esaten duzun, benetan zerbait lortzeko, izerdiak sufritu egin behar dut. Eta azkenean zure buruari hori ematen diozu, sufrimendua besterik, ez? Eta batzutan jariotasunez ere gauzak lortzen dira. Eta gauza batzuk kostat egiten zaizkigu, baina... Pentsa, garai batean kristotasunak inposatutako ideia horiek gaur egun edozein ekintzaile youtuberrek kontatzen dizkizu. Ez zuk nahi baduzu lor dezakezu eta esfortzuaren bitartez eraiki du nik hau guztia. Horregatik garrantzitsua da dena zalantzan jartzea, eta hasiek kantatzen du Raichek abesti hontan, dena zalantzan jartzeko iritsi zinen. Gorputza biloz, lastanak diratxe Harina zara haiene, fisika mikatza Poeta erromantikoa banaiz, garaiz ikusi nun astuna dela Ez dena bakea Ta dena den Talka berriak bederen Ta dena den Talka berriak bederen Ze pentsatzen duzue honekin? Bueno, hau gaur aurkitu dut hortikan kuskusiatzen, ez dakit horrela dan, baina bueno, hori aurkitu dut. Begietatik urruti, bihotzetik urruti. Ez beti. Begietatik urruti. Ez beti. Hori da erderazko... Hori da erderazko. Ojos que no ven, corazón que no siente. Niri hori torri zaite. Bai, nik antzeko baino gehiago ikusten nun, ni bestera batean. min egin didan zerbait sendatzeko min egin didan ura urrundu beharra daukat, begitatik urrun izan. Vale. Nik horrela lortu dut. Ni kuarentena emozional ditza zaio. Olat Salvadorren mina egiten badizu ez egon hor? Bai. Eta hon egiten badizu gelditu hor? Zezaiadan jakitea zerk egiten duen, hon eta zerk ez. Bai, nik pentsatzen uno izala, Niri etortzen zait gehiago sendatu nahi baduzu zerbaitetaz, distantzia hartu. Eta ze uste zu horrekin? Distantzia hartzeak laguntzen duela. Nei kasu batzutan ez di funtzionatzen. Nik min egiten edo egin didan hori edo horrekin bizitzen ikasi behar dut. Baina hori baita da, horrekin bizitzea. Baina bizkarra... Bizkarra ematea, batzutan... Distantzia ematea ez da bizkarra ematea. Nik goiuri lertzen, nire goiuriren tik gertukokoa naiz, ze polita hau esatea... Baina bizkarra ez da distantzia. Ez, baina distantzia emate balin bazu eta begietatik urruti badago gauza bat, aiza pixkat naiz ikusten nahi eta gauza batzuntzako saiatu naiz teknika hori erabiltzen eta hau azteko edo hau gainditzeko hori saiatu naiz eta gero bizitzak jartze zaitu berriro horren aurrean eta ez dakizu zein ze benetan ez dezu ikasi. Claro, eske nik ez dut horrela ulertzen. Eske hau oso interesgarria da, ze honek ez du balio, bueno, ezerk ez du balio mundu guztiarentzat. Bai, honek ez du balio mundu guztiarentzat, eta badaude momentuak eta pertsonak behar dugu edo behar dute distantzia emozionala mingarria zaien hortatik. Eta beste batzutan, pertsona berak edo momentu ezberdin batean edo beste pertsona batzuk behar dute distantzia hori. Bai, eta gustatzen zait justo hau gertatzea horregatik ze batzutan nik behar baldin bade distantzia emozionala niretzako mingarria den zerbaitetik eta ondokoak ez baldin badu behar ez du ulertuko. Vale? Eta kontrakoa. Eta bakoitzak beti behar duena momentuan eta hori da bere egia eta ez da bitabilau. Hor bai ez dela. Eta bere sistema. Pertsonen kontuan ez da bitabilau inoiz.
Niri adibidez, distantzia jartzeak zer ematen dit, perspektiba aukitzeak. Perspektiba aukitzen badut, ikusiko dut norarte dan nerea, zer den nerea, guzti horretan, eta zer den bestearena, ez? Eta denborarekin, gai izango naiz beste objetibotasun batetik ikusteko, zera batekoa, subjetibotik egiten dudalako, baina bueno, iruditzen zait, izango naizela, takit, justizia gehiagokin, ez? Ikusiko dudala egoera, orduan horregatik ez nezako bizkarra ematea ez da, ez? Baizik eta aurrez aurre ikusten dut, baina zuma behar dut, levantar el zoom, nik hori asko esaten dut, ez? Zuma altxatu hori, ez? Osea, behar dut distantzia perspektiba ondo ikusteko. Entzuleak, sentitu aske beti sentitzen dezuen hori egitzat hartzeko. Hori da. Izan distantzia edo izan kontrakoa. Eta komentatu ditzakegu entzulen erantzunak? Ze, aizu, harritu eta gatu naiz. Abai, zerrekin? Lehenengo galdera izan zen, etxean familian atxotitzak erabiltzen dituzue, eta eguneko ia 40ak esan du ezetz. Eta, klaro, nik nire etxean hainbeste erabiltzen dira, eta nire inguruan, edo, gurasoen etxean, jonamonen etxean, lagunen etxetan hainbeste entzun ditut, ia eguneko 40aren etxeetan esarazarrak ez erabiltza, harrigarria egite zait. Eske etxe bakoitza mundua da. Bai. Eta nik uste gaur egun... Bora guztien ari garazete, pertsona bakoitza mundua da, etxe bakoitza mundua da. Ala gara, baztu egiten zaigo, ala gara. Unibertso batzutan ere, bai. Gaur egungo bizimoduarekin hain individuala, hain separatua, aitonen amonetatik hain urruti, behaiek dakatela esaera zarren ez dakit iztegia, nola bai? Zaintza, hori da. Hori niretzako bai galtzen ari dela, nola bait. Eta nire familian amak baten bat esan bai, baino amona batez ere, bai. Eta hori nire amona asko bizi izan da etxean, eta hori jaso dugu etxean, baina, karo, ez bazen bizi, edo ez bagenu berarekin enbesteko denbora konpartitu, ni agian gaurko gaia etzan izango hau, ez? Nola bait, eta hori, segun ze egoera dagoen familian, eta gaur egun, uste, asko galtzen nahi gehala, ni behintzat, irakurrituan atxotitz guztiekin, niretzako ezagunak zian oso gutxi. Irakurriko ditu entzuleen batzuk? Adibidez. Bida, batzuk errepikatu india. Generoaren arabera ezberdin, baino entzule batek esaten digu egona dilo eta jango dukme, beste entzule batek eona hilo eta jangoen me, eta hori errepikatu da pare bat, atliz, neire esaten zidaten. Askotan, bai. Beste bat, balizko errotak irinik ez. Nik egia esan berret, hau begiratu dut, ze ez nire buruak etzun ulertzen, bale? Hau da, usteak erdi ustel bezala ez? Balizko errotak irikinik ez? Bai, edo, nahi asko guztia zait, balitz eta bazan, 11 nahi arreba ziren eta denak gose ziltziren. Pixat hortik, ez? Batzutan hasten geha, ez? Dona torri izan balitz bengon eta egon bazan eta ez dakiz ere, eta balitz eta bazan, 11 nahi arreba ziren eta denak gose ziltziren. Ez hipotesietan edo balizkotasunean da. Bidali digun entzuleak, guantxidatzi du txatean, hemen Twitch bidez, Inigoren azalpena dela zuzena. Bai, nik ikusiet jartzen zuen balizko errotak irinik ez, irudimen handia duten pertsonai esaten zaie, hitz egiten dutenaren ezinezkoak diren gauzei buruz egiazkoak izango balira bezala. Bai, nola baite, hori. Edo irudimen handia, edo asmatzen ditut, edo bai hau hola da, baina ezinezkoa da. Gehio. Vale. Azkar eta ondo usoak egan. Atzaritu ginen egunean behin jobezan egitea mantxu eta ondo edo azkar eta gaizki, eta esan zigun Jon Lizarazuk, hemen sekretu gutxi, azkar eta ondo egin behar da, baina azkar eta ondo usoak egan, esan nahi ez dut. Nik lagun bati galetu diot. Justo hori da, ez? Nik lagun bati galetu diot, beak esara zarraskoak izki, eta esan dit, beak
entzun dezeukala eta erderazko Masabel viejo por el diablo por viejo que por diablo. Eta azkar eta ondo usuak egan hortik komendator, baina... Ez que nik biak aurkitu ditut. Bai, el más vale, hori, ez? Azkenean denborak ematen dizula esperientzia eta adimena. Eta gero ere bai, aipatzen zuen, hobeto da motel eta ondo, azkar eta gaizki baino. Nola bait, biak, uste edo zalantza, edo akats bat dago hor, edo bientzako erabiltzen da, edo... Hemen entzule batek di horrekin kamiseta dauzkate puntutan.com-en. Nik erabiltzen dut zerri. Zer kamiseta? Esaldia pentsatzen dut. Eta esan nahi zehatzorun. Eta esan dute Goiuri Pikachu gero ibila egongo da zuri argazkiak ateratzen Pokemon Snapen. Venga, gehi irakuriko ditut. Kara, euskal atxotitzak izan da, noski naturarekin erlazioa daukate askok. Eta hemen txakurrak errepikatu dira behin da berriz. Batek dio, txakurran potruk? Bai? Olaxe? Olaxe? Jak. Beste batek adibidez, berriz ere izango du zakurrak buztana. Nik hor ez dut ulertzen hori. Berriz ere izango du Aurrekoaren azalpena, pixat mantzogoaz, baina hobe oinez eta segurora eta ez aldiz eta zulora. Beraz, ondo eta azkar usoak egan? Bai. Hori da. Hoi da, hobe oinez eta segurora eta ez zaldiz eta zulora? Pentsatzen dut baietz hori izan nahi dula. Alegia, ondo eta egan, usoak egan, alegia ikasteko denbora behar dugula. Baina azkar. Pajaroen mano da hori. Hori ba, azkar eta ondo usoak egan. Bale, aldite izula usoak. Azkar eta ondo bakarrik egiten duela usoak egan. Zuk behar zula zure denbora gauzak ikasteko, ez? Hori da. Oain bai! Nik txakurranare ez dakit zer Nik ez dut dan, errapatzen. Nik ez dut ezautzen, eta orduan... Txakurran potrok bai, baino txakurran buztana, Txakurran potrok ulertzea. Berriz ere izango du zakurrak buztana. Zakurra dana azkenean berriz ere zakur bihurtuko dala, izango dala buztan da guzti. Zakurra dana, nola da hori gazteleraz, aunque la mona se vista de seda, mona se queda, izan daiteke. Hori euskeraz badaka berea. Edo... Bitartean diote mendik, nire monak erabiltzen zaban. Hor konpon, Marianton, txakurrak buztana beria hon. Bai. Zakoitza beria. Ez da egite esan nahia, nik uste hori esaldia berak esaten duna, ez? Osea, zuk zer horrek konpontzeko zure arazoak, txakurrak edo beste donork ere bere buruagati begiratuko duela. Ez pixkate berekoi izatera bultzatzen zaitun esaldi bat, besteek ere horrela egingo dutelako. Nik alaxi ulertuko nuke, baina... Ni horrekin dakat bakoitzak bere zoroa bizi du, edo bakoitzak bere astoari egiten dio garre. Zakit hortik handi joan. Bai. Eta ez dakit hortikan jungo den edo ez, txakurrak berriz izango du buztana, nola zan? Txakurrak berriz ere izango du txakurrak buztana, baldin badi joa pixkat izango zara beti zarena, ez? Euskeraz daude ardi txikia beti bildotx, edo astoa zaldiz jantziarren beti asto. Bueno. Nik azkeneko horren esan nahi apixat hartzen diot, azkenen... Zan daiteke. Baina ez da... Pixkatek hartzearen, hor gure atxotitz bibliografia. Pila bat ikasi diteu gaur. Baietz. Zoragarriak iruditzen zezit. Eta gustatuko litzai hauek erabiltzen jakitea. Egia da, laudak izkidala, eta lauak erabiltzen ditu dala, baino... Imaginatu konbertsazio bat bakarrik atxotitzekin. Era, papa. Bertxotan bezala, baina atxotitzekin. Nik badaukat kuaderrian bat oso aditua dana, eta egozen egoera, eta bere erantzuna beti da esaera zar bat. Txistua jotzu? Ez. Ez, habia behatze zion ba. Ba, ez, neska da. Eta behin, supermerkatu baten, supermerkatuko langilea eta bea, bata bestei, esaera zarrak bukatzen, baino ez erabakizutelako, eta ez puntuka, ez bertxotan aiziarako.
bat hasi izan, igual komentatzen seguraldi zeon, eta bakizu, cuando el grajo huela abajo, hace un frío el grajo, eta besteak, baina, eske, goiz gorri arratxe hori, eta besteak, bai, eta iruz palau elkartu ginen begida, hau. Ze ona, ze polita. Hau bai arte eszenikoa. Taberna berrietan Ez dakit amaitzen ari gara. Bai, baina bat emageratzen zaigu oraindik. Uste komentatu diteula. Entzuren guztiak? Bai, uste. Uste baiet. Bat, azkenekoa, hobena. Jandalo beti potolo. Hoi mitikoa da. Ba, baina hori ere, oker dago, ze badao jendea jandalo bestik ez du nahien, eta liraina asko da bilen amundutik, eta nazke, arramateue. Berrogeitik aurre. Itxoin. Lirainaren definizioa zein da? Bueno, bai, Izan zaitezke potolo eta lirain. Arrazoi duzu, argal asko edo sasoiko asko edo ez da egin nola dauden. Nik jandalo pegatu itizezkit hemen lortzak. Eta ikuste jendea me cago en sos lo bestik ez duen jane. Bai, igual parranda gutxixo itigu, oire bai. Loare regularrago ingo be, oire bai. Alkolaren kontsumoa. Alkolare gutxixo ingo be. Aber horrengoan. Tani men pentsatzen zea, brokolian gatizan. Aize asko sortzi izizten. Abuturre. Dona Pellanis Nieto. Maravilla. Bai. Ez que ze politia, esaira hielduta, ekarri izkiguna, osnarketak eta... Eta esaira zarratik amaituko dugu. Bazan? Ai, betxun bezke beste badakat. Botakoet eta gero hori. Eske, asko, daude, batzuk asko, eske, aparkatu, eske asko gusta ez gaia. Tatuak egin behar dituzu. Igual bai, ojo. Niretzako, orain esango dudana da, urtz taldeak erabiltzen zuna, eta ni beti, beti ez, baina urtetan zehar erabilidet, ez nekin esaera zar bat zenik, eta irakurri norean asko emozionatu nintzen, eta eroriz ikasten da oinez. Vale? Urtzek ez zuen horrela erabiltzen, baina niretzako hau da egi zoroa, bai, erori bargea jakiteko erortzen ez gehala ibiltzen, eta nola oinez ibiltzen gaela. Oso importantea erortzea bizitza honetan, goazen erortzea, eta gero zutitzea oinez ikasteko. Eta azkenik beste zar batek esaten dugu zer egingo diagu eta esaten dugu hil arte, bizi. Bai, hori asko erabiltzen du nik. Oso polita da. Hil arte bizi. Así que, erori bizi eta jazta. Noski. Hori da bizitza. Noski. Horixe da. Eta alabazan edo bazan. Sardadilla kalabazan. Zuba ez zuriago juri edo agurtuko dugu dona. Ez, nik berreskuratu nahi nuen, bai, bizitzeko eta aurrera, ze ardi galdua antzematen da, aldi galdua, Ui. Baina zaindu lagunak ez, adiskide gabeko bizitza, oso gabeko eriotza. Eta azkenekoa, orain bai azkenekoa. Nikoi bat. Azeparea, karakola eta barea. Biasa indarra bare gehalako. Nik beste bat eta uste hau donai gustatuko zaiola. Pekatu harina norberak egina. Lehen komentatzen genuna de guk indakoa. Pekatu harina norberak egina. Egia da, bai. Gure pekatuak gureak ez dira hundiak. Ez dira inpixituak. Boren, bai, agurtu egingo dugu Dona Pellanis Nieto. Lanean jarraituko dugu. Hoi da. Ze aberatxa trampa utxa, baina pobrea ametxutxa. Dona Pellanis Nieto! Agur, eskerrik asko. Agur benur eta jan jogur! Ez dut beste
tokatzen zait. Iker Laurobaren lan berrien inguruan aritu gara eta asko dira egin dituenak, baino bakarkako ibilbidean osatu zuen lehen diskotik, zeru tolesgarria diskotik, azken trago bat kantutzarra. Eta gu berriz, bagoaz aurrera arratsaldeko 5 puntuan, bigarren orduan murgiltzen gara, bigarren kafean, Naiz Irratiaren sintonian. Naiz Irratia. Pouan haiek beraien lehen lana atera berri dute, hau papou bizitzari sokaz lotuta izeneko liburua. Eneko Pou, kaixo eta ongetorri. Kaixo. Bueno, zer modu zarete? Oso ondo, oso pozik oraintxe liburuaren estrenaldiarekin. Bueno, esan bezala, liburua atera berri duzue, hau papou bizitzari sokaz lotuta, konta iguzu pixkatxo bat. Bai, bageneraman igual, ez dakit ezan, 20 urte izan diren, baina urte asko liburu bat egitearen atzetik, eta inoiz ez genuen momentua ikusten. Gehien bat gu aktibidadea asko egiten dugulako mendian, bidai asko, espedizio asko, eta beti liburua punto geneukanean, geneukan beste espedizio bat kontatu alizateko. Eta orduan pandemia honen guretzako alde positibo bakarra izan da, denbora gehiago izan dugula, etxean egon galerako askoz denbora gehiago, eta lortu izan dugu liburu hori bukatzea. Bueno, duela hilabete batzuk izan zinen hemen gurekin Naiz Irratian eta komentatu zenuen liburu batean lanean ari zinetela, Durangoko azokan ateratzeko intentzioa zenutela edo azkenan luzatu egin da, ezta? Bai, azkenean luzatu egin da, zehatu ginen Durangoko azokari begira pasatako abenduan ateratzen, ikusi genuenean Durangoko azoka ezala ospatu behar, edo modu horrela arraro baten ospatu behar zela, baina esan genuen, bueno, azkar joan behar gara bukatzeko, ez bada ospatzen, igual hobe denbora gehiago izan gauza kondu bukatzeko, eta behiratzen dugu haber udaberri partera, Kataluniako San Jordira ailegatuko ginateken edo, eta azkenean horretara behintzat ailegatu gara. Bueno, patxadaz behintzat, baina iritsi zarete. Zema denbora behar izan duzu, gutxi gora bera? Liburu daukatzeko, ez dakit, azkenean egon gara idazten orain dela ja 15 urte edo gehiago. Zer egin zaizu egin gogorra prozesu honetan? Bueno, pentsatu behar da gu ez garela idazle profesionalak, orduan liburu bat idaztea zaila da, gero baitare gauza asko sartu behar genituen eta kondentsatu behar izan dugu liburua. Azkenean liburu bat idaztea ez da benetan laneko kontu bat, gure laneko kontuak aurrera atera behar genituen eta denbora atera liburu egiteko beste gauza batzuetatik. Astelenetik ostiralera arratsaldeko 2etan, Kirolak, Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaur maiatzaren 4 da eta Star Wars filmen nazioarteko eguna da. Eta zergatik egun hau? 1979 urteko maiatzaren 4ean, London Evening Newsen argitaratutako prentsa ohar batean, Erresuma Batuko alderdi kontserbadoreko kideek, Margaret Thatcher, burdin dama bezala ezaguna duguna, herrialdeko lehen ministro izendatu berriz zutelako. Zoriontzeko asmotan, honako hau adierazi zuten. May the 4th be with you, Maggie. Congratulations. Esaldi honek, May the 4th be with you, hitz jokoa ekarriko luke, hau da, maiatzenen 4 zurekin egon dadila edo gauza bera dena indarrak lagun zaitzala. Zalantzari gabe, Mark Hamill, Harrison Ford, Carrie Fisher eta edo Peter Cushingen 1977ko maiatzaren 25ean Star Wars 4. kapituluan Esperantza berrian hasiko zen filma sorta osoa bereizten duen aipua.
Une honetatik mundu osoan zehar saga honen zaleek hainbat ekitaldi egiten dituzte galaxien gerraren unibertsuaren inguruan. Filmen maratoiak, mozorro lehiaketak edo cosplay lehiaketak ere sagako pertsonaiarik ezberdinenekin gainera. Jedaiak, androideak, soldadu imperialak. Baina dena ez da argia izango eta ordainetan maiatzaren 5 bihar askok Fifth mendekua ospatzen dute. Star Wars 3. kapitula, Sithen mendekua, sagako beste film bati erreferentzia eginez. Non botere eta gaiztakeri handiko aintzineko giza arraza hau ohoratzen den. Jedi zaldunen berezko etsaiak ziren aldi ilunaren jarraitzaileak irudikatzen dituena. Star Wars, galaxien arteko guda, 1970ko hamarkadan, George Lucas zinemagile estatubatuarrak sortutako filmak dira, eta 2012tik aurrera The Walt Disney Companyk ekoitzi eta banatutako filmez osatutako frankizia bat da. Bere tramak fikziozko galaxia batean bizi diren eta indarra bezalako elementuekin elkarrera egiten duten pertsonaia talde baten bizipenak deskribatzen ditu. Energia metafisiko eta nonaiko eremu bat, jakinduriak, nobleziak eta justiziak bultzatutako eta Jediek erabilitako alde argitsu bat duena. Sithek erabili eta serreak, beldurrak eta gorrotoak eragindako alde ilun bat duena ere. Ziur entzulen artean asko oioipurdi izango dutela kantak aituta. 4 trilogiek osatzen dute eta 1977tik 2023 arte sortutako filmeak dira. Ondo diot, 2023koa azkeneko honen prestaketa lanetan ari dira eta trilogia originala, prekuela trilogia, sekuela trilogia eta antologian banatzen dira. Zinema arloaz gain, frankiziak hainbat produktu biltzen ditu, hala nola eleberriak, telesaiak, bideo jokoak, istorioak, parke tematikoetako atrakzioak, rol jokoak, gerra jokoak, edo miniatura eta jostailuak. Star Warseko unibertso edatua izenekoaren zati garrantzitsu bat osatzen dutenak. Urtero, markak bere produktuak mundu osoan saltzeagatik $24.000.000 baino gehiagoko diru sarrerak sortzen ditu. Garai guztietako arrakastatsuenetako bat bihurtzen duena. Bere filmen bilketak zinemaren historiako telesailik arrakastatsuenetako bat bezala kokatzen duten bitartean. Zuek atsegin alduzu, Nik ez dut ikusi bat beharez. Bat beharez? Zero friki Star Wars naiz. Nik ez ditut ikusi ez da, eta gaina nahastu egiten naiz, batzuk esaten dute, bueno, kronologikoki, atea zuten lehenengo 4. eta gero seigarrena lehen aurretik, eta gero... Bai, prekuelak, eta, bueno, bai, oso mundu unibertsu kuriosoa da. Ikusi ditzazkezu, atea zien einean, edo ikusi ditzazkezu baita hasi kapitulontatik, eta gero bestetik, eta gero berrizatzera, eta gero, eta, pixka bat... ez dakit nondik hartu eta orduan ez ditut ikusi. Ni zainago baten bat ikusi dut, 3 horrela ikusiko nituen, baina asko dira. Baina badute zerbait oso berezia. Nik ere ez daukat garbiz, zein den sistema hoberena, agian entzulek esango digute. Hau da, kronologikoki egin diren inean ikustea, edota gaiarei lotuta daudela. Bueno, dozein kasutan gure aldetik bakarrik esan, pandemia garai hauetan are gehiago, indarrak laguntza itzala. Bagu azaurrera eta laister arabara bideen izango gara. Keep calm and bigarren kafea. Ezinak izan ginen, izari askorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala.
egingo dugu estanda. Askotan aipatu dugu saio honetan, baina ez gara nekatzen. Eta behin eta berriz errepikatuko dugu, kultura segurua da. Bizi dugun pandemia egoerak kalte egin dio kultura industria osoari, musikari txikienetatik hasi eta jaialdi handienetaraino. Horregatik, eta komunitatean indartsuagoak garelako, kultura bizia gunea sortu dute Araban. Arabako kultur sektoreko 30 eragile baino gehiagok bat egin dute kultura bizia gunean. Kontzertuak eta zuzeneko beste arte ikuskizunak antolatzeko Iradier Arenan 5 hilabetez. Gune hau, erakunde eta kultura eraginen arteko lankidetza eta entzute aktiboari esker sortu da. Sektoreko programatzaileek segurtasun baldintza eta publiko kopuru aldetik behar diren neurriak ahalbidetzen dituen espazio baten beharra zeukaten. Eta lehendik zeuden beste areto batzuentzat hauek betetzea ezinezkoa delako egoera honetan. Etengabeko programazioa izango du ekimen honek. Hori bai, beti beharrezko segurtasun neurriak hartuta eta gehienez 600 pertsonentzako. Adibidez, La Excavadora, Talko, Gatibu edo The Baboon Show taldeek parte hartuko dute. Baina kontuz, kontzertu batzuetarako sarrerak dagoeneko agortu dira. Proiektu berri hau aurkezteko, Iker Arroniz gonbidatu dugu. Arratsaldeon, Iker. Arratsaldeon. Entzuten nauzue ondo? Horrek ez gaitu entzuten? Horen bai, ez? Guk ez dugu Iker entzuten. Txin, horen bai. Iker, arratsaldeon? Ez, bai, arratsaldeon, bai. Bai. Segiton saiatu gara Ikerrekin, lasai. Berriz erotuko ditugu ahotsak elkartzeko kantu berri batean. Horain jatezala denborak itzali, aspaldi piztu benuen sugarra. Urrunego ginen baina itzuli gara, azkeneko gaua balitz bezala. Egingo dugu estanda. Biluztu nau izpiluak, nina zen ez atzarten gorputzik honetan berri azta sentipena. Ea ba, Iker entzuteko aukera daukagun. Iker, arratsaldeon? Arratsaldeon, bai. Hobeto. Nik behintzat bai, hobeto entzuten zaituztet. Barretite ikazu garaino, ikusazaten hemen nago. Barretite ikazu garaino, oiuziten garrazila edo non. Barretite ikazu garaino, ikusazaten hemen nago. Barretite ikazu garaino, bizi nahizo, arnetik antzu garaino. Bizi nahizo, arnetik antzu garaino. Bizi nahizo, arnetik antzu garaino. Bizi nahizo, barnetik antzu garaino. Y no voy a pedir perdón, con tus ofensas tengo bastante. Sacar de dentro y respirar, tirar pa'lante y no mirar atrás. Y no voy a pedir perdón, con tus ofensas tengo bastante. Sacar de dentro y respirar, tirar pa'lante y no mirar atrás. Ba, orain bai, Iker telefonaren bestaldean dugu. Iker Arroniz, arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera. Bai, mi esker. Arratsaldeon, Iker. Bueno, aipatu dugu, Arabako kultur sektoreko 30 eragile baino gehiago elkartu zaretela. Zeintzuk zaudete hortartean, adibidez? Bota itzakezu izen batzuk. Bai, aretoetan adibidez, Geldorado, Jitias, Urban, Kubik, eta, bueno, beste hainbat Gasteizkoak, Das adibidez ere, eta, bueno, beste zenbait. Eta, gero adibidez, promotoren aldetik Ontza produkzioak, Entzun produkzioak, Gasteizko lin antolatzen dutenak, gezer gehiago daud, azkena rock antolatzen dutenak ere, bueno, badaude zenbait baiz, jaz jaialdia, Gasteizko jaz jaialdia antolatzen duen promotora ere badago bertan, bueno, elkartea kasu honetan, magialdia festivala ere antolatzen duen elkarteak badago barrua, bueno, Kokerraz antolatzen duena, badaude, nahiko txo.
Eta esan dugun bezala, bai, pandemia honek kalte egin dio oso neurri handian kulturari eta azkeneko hilabetetan behin eta berriz aipatu dugu. Imaginatzen dugu, zuek ere hilabeteak damakizuela lanean hau sortzeko, ez da? Ze hainbeste jende elkartu eta zerbait antolatzea ez da erraza izango. Ez, hilabetara damatzagu, bai, ustute, pasadan urteko ustaietik gutxi gora bera. Orduan, bai, hilabeteak pasatu dira. Bai, horre, ez dakit, bi alde daitezke, batetik instituzioak horrelako proiektu batean sartzea, kosta egin zaigu, edo bintzaz horre denbora dezente eman dugu, eta bestetik bai, eragile guztiak elkartzea, ere denbora ematen du. Dena den, ez dakite, nire iritsi zumeenean, uste dute pasan duteko udan jarri beharreko proiektua izan beharko litzateke hau, ez? Eltzen dela orain, ondo dagoela, eta alik eta beharrezkoa dela, ere uda honetarako. Baina, pandemiak luzegia eta nahi seguraz. Ez dakit zenbat hilabete pasatu diren jadanik, baina igual 14 hilabete hor martzotik itxi genuenetik. Eta bai, horrelako iniziatibak ikustu dute lehenik heldu beharko liratekela edo lehenik heldu beharko litzatekela bere momentuan, baina ere momentu honetan beharrezkoak dira gutxi gora bera urte luze honetan pasatu duriko guztia, eta ere gaur egun gauden egoeran, segurazki pasan udako egoera baina txarragoan gaude, irekitak dauden aretoak oso aforo gutxirekin ari dira lanean, horri gehitu behar diogu ere, barren kontua ez daukagula, ez dakit, oso zaila sortatzen ari zaigula, benetan, bai talde karetoak, promotorek eta guztiek, gure lanarekin jarraitzea ez. Eta aipatu dugu, jadan kontzertu batzuk antolatuta daudela, eta batzuk sarrerak agortuta. Bai, Gatiburen lehenengo pasea agorta dago, eta bigarrena agortzear, Bon show berdin, lehenengo agortuta eta bigarrena nik uste dut gaur edo bihar goizean agortu beharko dela, oso zagarrera gutxi gelitzen direlako. Eta, bai, eta la eskabadora adibidez ere nik uste dut azkenengo 50 sarrerak daudela salgai, jadanik, la eskabadora errakrin ikusteko, talkori sarrera gehiago gelditzen zaizkio, eta, gero bestetik, beste zenbait aktivitate eta kontzertu, eta gauza pilo bat antolatutak daude, baina, hori plazaratu behar direla orain, bakabiltzala horreta. Eta kontzertu hauetarako iradierarena ere moldatu behar izan duzu edo dute, irakurri dugu, 8.000 pertsonentzako eserlekuak daudela, baina kasu hauetan 600 izango direla, eta kontzertu batek behar dituen, ez dakit, ezaugarri teknikoak eta horretan ere lanean ari zaretela. Bai, nik ez dakit jadanik apiriletik, bai, bi eszenatoki montatu dira, bat eszenatoki handiena 600 pertsonatarako, momentu honetan aforo maksimoa delako autonomia erkidegoan, eta txikiena beste eszenatokia, gehien bat gainera beste eszenatokia bakarrik gradetara zuzenduta dago, eta, antzerkia edo proposamen eszenikoagoak egiteko horretan, utzi dugu. Eta bi eszenatoki eta parte, zuk esan duzu, lekuan moldatu behar izan dugu zertxo bait, teloi ez bete dugu, gutxi gora bera ere, espazio, ez delako espaziorik honen, horrelako aktivitateak egiteko, kriston retardua daukalako, baina, jadanik aurretik batzuk Gasteizko linean egon gara lanean, eta, bertan erabilietako akustika neurriak esarri ditugu, ez? Eta gehien bat neurri horiek dira, teloiak eta bai direlako, ez dakitzen bat metro baina ikusut. Metro karratu baino gehiago, bai. Metro eta kilo, ez? Eta kiloak, bai. Pixuak ere egin ondi dauka, ez? Gramajeak edo. Hori da. Eta ezkerritzen duzunean, pisatzen dute kristona horretarako, alaukatu behar izan dugu horrelako grua izugarri bat, eta, horregon dira, sektorean dauden, eta araban dauden riederrak, eta, horrelako altueran, ez? Lan egiteko, tituloak eta hor normalean daudenak,
hor egon dira guzti horiek eskegitzen. Ikusten dugu webgunean aipatu dugu musika eta zuk ere aurreratu duzu gauza gehiago egin nahi duzuela. Ze gauza horrela adibidez naiz eta ez zehaztu, ez dakit antzerkiak, tailerrak, zer aurkitu dezakegu? Bueno, gauza, igual alde eszenikoago gehiago daukaten gauzak planteatu nahi ditugu, ez beste egunean adibidez, Arabako aurrezku eta dantza solteren txapelketa egon zen, orduan horrelako zenbait gauza bat ere, antzerkiaren inguruan monologoak, stand-up comedy, eta horrelako zenbait gauza ere ditugu buruan, bueno, gehien bat hor, batetik elkarteak, sortutako elkartea, kultura bizia elkarteak egingo duena, edo egiten ari dena da espazioa, kontinentea piztu, jarri, bete, eta hortik aurrera ere, Araban eta Gasteizen dauden promotorek bete behar dute programazioa, Orduan, horretan gabiltza, elkarteak badabil promotore guztiekin bilerak jarten, eta, betiko, programazioa baldantzen, eta, areto batean baino zailagoa da, jente askoz gehiago daudelako implikatuak, eta, askotan sortarazten direlako, betiko, eta nola esan betiko arazoak, gehienek nahi dutela dat berdina, eta, hasi behar zara, betiko gauzetatik, jendeari esaten data hau dago hartu, eta beste bat begiratu, betiko raiderrak, talde ezberdinak dira, bertan jorratuko diren estiloak, erabat zabalik dira, rock and rolla dingo da, hip-hopa, punka, eta egitez, gauza mainstreamagoak, nik uste dut ere, da euskal dantza egongo da, bertan adibidez algara euskal dantza, algara dantza taldea dagoelako, baita ere elkartearen barruan, hortik joango dira gauzak eta hortik ari dira joaten jadanik, egunero Gasteizko eta Arabako promotoreak daude elkartearekin bildutak, eta datak zehazten, aurre kontuak eta horrelako gauzak. Iker, esan duzu, eta arrazoiarekin honek akaso behartzuela dagoeneko martxan aurreko udatik, baina tira, baikorra izango gara eta iritsi zarete lortu duzue, lan asko egonda, iradirarena bezalako espazio bat kontzertuetara egokitzeko eta akustikoki bideragarria edo entzun egokia izan dadin, baina akaso baikorrak izaten jarraituta, esan daiteke zaiena egin duzuela neurri batean, eta akaso hurrengo hilabete hauek espazio hori kulturarako etorkizunera begira ere mantentzeko erronkari hor dagola, ez? Hori da, nik uste dut alde horretatik arrazoia duzula, gauzak nahiko motel joaten ari direla, egoerak ez duela ezer onik ekartzen horrelako ere dinamiketara, baina guztu dugu daukagula, eduki dezakegula guda polita, eta txertoa aurrera balin badijoa, ere bertan sarriko diren neurriak, eta gaur egun autonomia erkidegoan ditugun neurriak, Nafarroarekin ezberdinak direlako, nola baite, ez dakitez, pizka bat geizten balin badijoa, eta daukagun egoera txarra honi buelta ematen badiogu, nik uste dute guda polita izan daitekela, eta ere aurrera begira Gasteizek hor badauka ere horrelako debate handi bat, Gasteizen ez daude horrelako espazio handiak gauza ertain edo handiagoak egiteko, gutxi gora bera daude biareko 2.000 kubik aforo, 700 aforo batekin, eta hortik aurrera gauza handiagoak egitea zaila sortatzen da normalean Araban, eta uste dugu ere hemen jarriko dugun edo jarriko den ezakitazio hori eta gauzak nola baita ondo baldin badi joaz, eta lekua positibo ikusten baldin bada, aurrerantzean ere igual horre zerbait lortu daiteke Gasteizko jendearentzat. Ikusi dugu jendeak behintzat, ez dakit, harrera oso ona izan duzuela, sarreren 170 baino gehiago salduta baldin badago, hoi seinale ona da behintzat, eta guk ere oso etorkizun oparoa opa dizuegu. Mila esker. Ez nik uste dut jendeak dagoela gogoz, eta gogotsu. Kontzertuak ikusteko, eta gogotsu, bere bizitza bizkatxo bat errekuperatzeko, eta pandemiatik irtaitzeko, eta alde batetik ere, horretan kontent gaude, kontutan hartu behar dugu, oraindik mugikortasuna
Bai, bueno, estatuan ja ez kontatu, baina ez, gure leku gertuenetatik, ez, bai Bizkaitik, bai Gipuzkoatik, printzipioz oraindik ezin direla etorri, orduan uste dugu sarrera pilo bat saldu ditugula Araban, ez, eta Gasteizen gehien bat, eta oraindik hor kanpoan ditugula biztalde eta lagun pilo bat Gasteizera gerturatzeko zai, orduan, gauzako beto baldin bai joat, segura eski, bai, sarrera gehiago salduko ditugu, eta gauzak hobeto joango direla, bai, horretan gaude. Iker Arroniz, ze gauza ona, kulturaren arnasgune izan zareten aretoiek guztiak, orain ere bizi dugun Itxolarri hontan arnasartzeko gaitasuna duzuela eta kultura aurrera egiten laguntzeko gaitasuna duzuela. Benetan, mila esker, sorterik onena proiektuarekin, eta izango gara harremanetan, eta izango gara gertu, zuen evoluzioa eta garapena gertutik jarraitzeko. Vale, mila esker zuei. Esker mila. Oinak elkarrotuta dantzatzera kondenatu zituztenei Paperezko arrezien eta etengabeko guda baten enbeni zirenei herri hau denona da zuek ugara. Eta hau Idoia, surmendi dugu, Idoia. Einaute Lorritarekin batera, 25. artikulua kantatzen. Gozatu egingo dugu Aramaio Arrarekin, baina gu segituan Bizkai aldera goaz, eta txakoli giroan gainera. Goxo. Gazte zaila den etxe bat sortzea Beste etxe guztiak hor daudenean Batuentzat eraiki zen, baina denontza da lekua hemen. Babestu dezagun elkar, zarantzaren lurraldean, oinak elkarrotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei. Paperezko arrezien eta etengabeko guda baten menpe bizirenei herri hau denona da zarantzaren lurraldean oinak elkarrotuta dantzatzea kondenatu zituztenei Paperezko arrezien eta etengabeko guda baten menpe bizirenei herri hau denona da zuek gara Bostak eta 28 minutu zuzenean Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mahastizaintza eta ardogintza historikoki Bizkaiko arlo sozioekonomiko eta kulturalean tradizio sustraitua bazen ere. Beak jota egon zen aldi luze batez 1980 urtean, mahastizain talde batek jarduera hau berreskuratzeari ekin zion arte. 85ean, Muskiz herrian zabaldu zituzten lehen aldiz, 25.000 litro produzitzeko prestatutako instalazioak. 2002 urtean berriz, upategia lekuz aldatu zen, Urdaibai biosfera erreserba barruko toki ikusgarri batera, Gernikan.
Bizkaiko golkoaren inguruetako mendi magaletan Kantauri itsasotik hurbil kokatuta dauden 35 hektareaetako lursaiek ematen diote izena eta izana upategiari. Batez ere izana, horretan datza eta tokiaren eta bertan egiten den txakolinaren magia. Naturarekin elkarrizketan, honi beti ere zor zaion errespetu eta trataera emanez, txakolinaren tenplu bat eraiki dute, non koloretakoa den, normalean txuritzat hartzen dugun ardo hau. Bertan itsasmendin edan daitezkeen esperientziak ditugu, usaindu daitezkeen ikerketak egiten dira, eta txakolinaren unibertsoaren aniztasunak erakartzen zaitu lehen momentutik. Nabari zaio bihotzetik ereikitako ametsa dela, tanta bakoitzak pasiotik baduelako eta jakintzatik ere. Eta nola ez, norberarena den aldarrikapenaz bustita dago. Gurea denari bizkarra eman nahi ez eta gure aurpegi honena erakusteko asmoz jaio zen itsasmendi. Guzti honen motorretako bat izan dena eta oraindik taupadaka hortan lanean dabilena dugu gurean. Garikoitz Rios Urbaneta. Espiritu berritzailea gorpuzten duen profesionala dugu, ez dago erronka handiegirik mahasti zainonentzat eta kontra duena ere alde jartzeko trebezia du bere lantaldearekin batera. 31 urte baino gehiago eman ditu txakolinari begira eta bere sekretuak destilatu ditu tantaka presari gabe. Baina maisuek eta maisuen egiten duten moduan, atentziorik galdu gabe. Arratsaldeon, Gari? Arratsaldeon. Hurbildu, beldurre gabe mikrora, Mikrora ez duzkozkarik egiten. Arratsaldeon, Gari. Arratsaldeon, bai. Bueno, plazerra, zu gurean izatea. Esan behar dut, lehenik eta behin, Gari aurretik ezagutzen dudala, duela ez asko, gorrian ez ginenean, bertaratzeko aukera izan nuelako, eta, esan dezaket txundituta utzi ninduela txakolinaren unibertsoak. Ni ez nekien alako hainiztasunik zegoenik, hainbeste kolore eta hainbeste zapore egon zitezkenik, izen beraren atzean. Txakolinaren historioa, itsasmendiren historioa, konta iguzu pixkat, kokatu iguzu historian zehar. Bai, zuri entzunda, bizitza osoa 5 minututa paseta, kriston sentsazioa da, ez da? Aspaldia seginela konturatu naiz, eta hainbat urte dara matxugorra. Baina, gauzak astiro egin ditugu, beti gauzak argi eukinez, eta beti errespetu handiz lan egiten, ez da? Eta hori nik uste dut nabaritzen dela gure upategian. Hasi ginen, bazgenekien nora helduko ginen, nerentzako helmugak gainera ez dire garrantzitsua, baizik eta bidea da garrantzitsua, ez da? Eta bidean ibiltzea eta lasaitasunarekin eta disfrutatzen niri ondo joan dit bizitzan. Orduan hasi nintzenean ez nekien nora helduko nintzen, baina gauzak paseinoz egin ditugu, profesionalitasunarekin, eta astiro leku polit batera heldu gara. Eta ondarea berreskuratzen ari zarete? Bai, txakolina aspaldiko historio, kultura da, baina garai baten desagertuta egon zan, pizka bat prestigioa galdu egin zuen, eta, berreskuratzen ari gara. Eta lan hori polita da, ez da? Jende asko esaten dau, mahasti zar bat eukitea gauza oso handia dela ardoak egiteko, kalitate handiako, oinarri, ez da? Baina nirentzako mahasti txiki bat edo gazte bat jartzea eta ikustea nola hasten den, eta nola aldatzen di joan, eta nola moldatzen den zuk daukasun gauzetara, nirentzako plazer handia izan da. Bai, gaina, zuen filosofia, ondo ulertua nuen behintzat, da lursail txikien barruan, beraien ezaugarri berezi bakoitzenekin, ez, gauza oso, magia duten txakolinak egitea, ez? Eta batez ere izaera propioa duten txakolinak egitea, beti ere teknologia eta aintzat hartzu. Bai, baina mahaztiek dira gauzarik importantiena nirentzako, eta mahazti bakoitza ekosistema txiki bat da, eta ez dut zut esango ikuskizuna euki genuela orain dela 30 bat urte, baizik eta izan dela kasualitate bat. Gu joan gara landatzen mahaztiak leku ezberdinetan, zeren lurraren prezio oso handia da, eta ezinezkoa dugu erostea, eta joan ginen alokatzen mahazti ez, lurzoru ezberdinak, eta mahaztia jartzen, eta horrekin ikusi dugu nola bai Bizkaiko edo Gipuzkoako, bai iparraldeko herrialdeak dibertsitate handikoa direla, bai lur motetan eta bai mikroklimatikoki. Eta dibertsitate honekin lortu dezakezu mahats kalitate ezberdinak, eta horrekin txakolin ezberdinak egitea, ez da? Eta nirentzako mahazti bakoitza
ume bat bezala da, umeak ezberdina dira, eta momentu bakoitzan aztertu behar dituzu, eta ematen dizu gauzak zeharo ezberdinak. Eta orain momentu honetan, 35 hektarea horiek 15 lurzoles ezberdinetan ditugunak baten ematen enbaziguten ez genuke izango, ezta? Ze hori oso polita izan da deskubritzea edo ikustea nola dauden gauza zeharo ezberdinak gure lur txiki honetan. Eta klima, eta geografikoki ere pentsatzen dute Euskal Herria toki berezi bat dela, ez? Mendia dugu, badugu ezetasun hori, badaukagu baita kresala hor, musukatzen aldiro. Zergatik txakolina da hemengoa? Edo, ez dakit, edo txakolina guk ulertzen dugun bezala, hemen bakarrik ez, baino egia da, oso guretzat ez, dugula. Bai, txakolina historio oso aberatsa dauka, baina 20. mendean baia galdu zen guztia, eta jende asko pentsatzen du gauza txikia dela, nentzako gauza handia da, ezta? 12-13. mendean hasi zen hitz egiten txakolina buruz, txakolina zan hemen Ifar aldean egiten zen ardoak, bai Bizkaian, Gipuzkoan eta Aiala Aranean, eta bai Santander herrialde txiki baten, Menako Aran bebai, eta Iruñako Ifarko aldean mende batzuetan, eta hori 17-18. mendean izan zen aberatzena txakolien inguruen, ez da? Gauza ekintza asko zeuden ardoari buruz, bai kulturalki, historikoki, eta hori galdu zen garai baten. Eta orduan orain berreskuratu behar dugu, eta gainera berreskuratu behar dugu jendea ikuspuntu negatibo bat eukinez. Eta hori bide zailagagoa izan da, baina, lortu dugu ja berreskuratzea hemengo ardo eukial duen prestigioa, eta nik uste dut emetik aurrera bidea asko lasaiagoa eta politagoa izango dela. Hori ere asko aldatu da, ez? Kontsumitzaileak Euskaldunok bereziki txakolinarekiko daukagun ikuspegia ere azken, ez da 10 urtetan bereziki erabat aldatu dela esango nuke ez gari, eta gaur egun beste arrotasun batetik erreparatzen zaiola, ez? Zeharo aldatu da. Pentsazasunik ezin nintzenean, txakolina edaten zela, Gernikako azken astelenean eta Santo Tomas egunean. Eta ausartienak urrengo urtetan, urrengo urte baten barru edaten zuten berriro, bihotzer deitzen genuen, ez da? Pizka bat garrastasuna eta mingostasuna. Ezen, hemen geratu zen pizka bat aktibitate komplementariu baten moduen, bai laborantzan eta abeltzainanen inguruan, baina ezen aktibitate profesional bat. Eta orduan egiten ziren ardoa garai horretan, ziren kalitate handiazkoak. Baina 25 urtetan nik uste dut leku gutxi egin dituztela guk egin dugun lana eta aurreratu dugun bidea. Eta hor, bide hori jorratzeko, eta Maitenek aipatu du sarreran, ez? Ikerketa, zientzia dago tartean, amodio asko, goxotasun asko, lurrarekiko atxikimendu asko, baina aldi berean, zientifikoki ere ardori ontzen jakin duzuela, ez? Bai, nekazaritzan eta laborantzan batzutan pentsatzen dugu gauzak egin behar direla, orain dela 2 mende egiten ziren moduan, ez? Jende guztia pentsatzen dagoela, bestela tradizioa apurtzea dela, eta nik uste dute profesio guztien moduen innovazioa eta ikerketa eta ikaskizunak oso berrezkoa direla. Pizka bat, respetoz eginda, ez da, noski. Baina oso beharrezkoa da ikaskizunak egitea, gu unibertsitatearekin, zentro teknologikoarekin, egin ditugu hainbat ikerketa, lurrari buruz, elaborazioari buruz, eta hori beste leku bate kokatzen dizu. Jasangarritasuna ere bai, ez? Aipagai da. Zezuen kasuan, kolaboratzen duzuen horretan ere, beti ere, natura nola babestu, natura errespetuz nola tratatu, ez? Beti izaten duzue buruan, eta zeintzuekin kolaborazioan zaudete gaur egun, Bird Centerrekin bazaudete besteak beste, eta egiten dituzue horrelako zeharkako, ez? Lagunak. Bai, saiatu gara pizka bat hori, nirentzako importantea da profesioaren dignifikatu zenuna, ez da? Urte askotan esan dizudana, baserritan geratzen ziren, ikasteko ez zuten balio semiek eta batzuk joaten ziren unibertsitatera edo ikasketak egitera eta pizka bat ikasketako ez zuena balio etxean geratzen zelan egiten eta hori eman digu ikuspuntu bat nekazaritzari buruz nahiko degradaziokoa, ez da? Eta nik uste dut oso profesioa polita dela, hainbat mendetan beraretaz bizi garela eta pizka bat dignifikatu behar dugula berriro, eta hori, jasaintarretasuna esaten zuna, ez? Hainbat profesio balidetan jartzen dute hitz hau, eta guk naturataz bizi gara, natua maite dugu, eta askotan jendea ez diguna baritzen
hori, arlo horretan. Eta nirentzako politena da hori. Bueno, eraikuntzare eraikuntza zeharo berritzailea eraiki duzute bertan, ezta? 2020 urtean inauguratzekoak zineten, eta katxiz. Konta iguzu nolakoa den, eraikuntza hori ze berezitasun dituen, eta ze filosofia dagoen horren atzean. Balen esan duzu, ezta? Bizkaletxako linean magia, nik uste dut gauden lekuen magia itxela daukala. Handau errekatxo txiki bat, Mujika eta Gernika banatzen dituen erreka txikia, pizka bat 1857ko ermita bat, 100 urte baino gehiago daukan arteak eta aritzak, eta bueno, lekua txoriz beteta, leku ezinezkoa da ardo txar bat horre egitea. Ez kendu meriturik, Eta hori, gurentzako urte berezia zen, 25. match bilketa, inaugurazioa, eta bueno, pasatuko gara historiora, posiblea da, inauguratu ez den, upategi bakarra. Eta hori be, bueno, marketing aldetik izan daiteke, Hori ere historikoa da. Hori historikoa da. Saldezakezue, edonorentzat egun hori dela inaugurazioa, ez? Hori dela, inoiz inauguratu espada, egunero. Esperientzia oro, onazatu zen bakoitzen hau inauguratzen ari gara, ez? Baitu, pentsantze genuen 2020 urtea izango zela, pizka bat argitaratzea, jendearekin harremanetan jartzea, pizka bat saltu bat ematea egiten dugunaren publizikatzean edo erakustean, ez? Eta izan da justi alderantzez. Egon gara lanean atetik barrura, bakarrik, pizka bat pentsatzen eta berreskuratzen hainbat gauza, nirentzako urte ona izan da hainbat gauzentzako, ez da izan urte txarra gauza guztietan, bai salmentetan eta ekonomikoki oso zaila egiten ari da, oso bide gogorra, baina pentsatzeko eta askotan arintasuna eta velozitatea eramaten dizu leku, ez dituzu nahi lekutara. Eta nik uste dut, hau gelditzea, ona izan dela hainbat gauzetarako, eta berreskuratu ditugula, bidean galtzen joan diren hainbat detaile eta beharrezkoa direna, gu bezalako proiektu batentzako. Horrela begiratuko bagenuke denok urtea. Bai, ni pixkat antzerako zerbait pasatu zaite, ni oso positiba nago, barkatuko duzu, zaite eta gauza txarrik pasa, eta bueno, beti ere aukera bat izan da, velozidade horretatik jetxi, eta gauzak bestera batea egiteko, ez? Esperientziak aipatu dituzu, edozein joan gaitezke bisitak egitera, gidak egiten dituzue, bertan nolakoak dira, ze gaina pedagogikoak izaten dira beti. Bai, lehen aipatu duzu, pizka bat, biltzertenekin daukagun harremana edo proiektu bat, argazkiarekin daukagu beste proiektu bat, literaturarekin daukagu beste proiektu bat. Gero esmea da, ardoari hurbiltzea, baina bide ezberdinetatik, ez? Askotan ardoa, barrera bat jartzen dau kontsumitzailearekin. Beti etortzen direnean, lehengo esaten duten frasea beti izaten da. Nik ez dut ulertzen, ardotaz, ez dut ulertzen. Beti dau pizka batez. Eta gu nahi dugu jendea lasai egotea, naturarekin harremanean, egiten dutugun taldearen harreman pertsonaletan, zinerentzako pertsonak oso garrantzitsua dira, eta daukagun filosofia jakitea eta erakustea, eta historia, kulturan egiten dira teilatuak edo tejak egiten diren pasaen mendean egiten ziren, ikusten da Gernika badaukago historia oso polit bat plazaren inguruan, nola nekazaritza joaten ziren astelenetan bere produktuak saltzera. Orduan gure esperientzia izan nahi dau pizka bat horren inguruan beti ardoa erdian egonda, baina hainbat informazioarekin, hainbat esperientziarekin eta eventuarekin, ez? Eta bueno, hori ideia moduan daukagu ze. Hemetik aurrera hasiko gara egiten, orain arte talde gutxi batzuk pasatu dire, pizka bat ikusteko nola hartzen dagoen jendea, oso esperientzia onak izan dira, eta nik uste dut jendea ezinezkoa izango duela ez itzultzea geure upategiria etortzen direnean. Uzten badiote behintzat. Begira. Nik nahi dut, baino ezin dut. Hori da. Ni bueltatu nahi dut. Ni erabat gomendatzen dut, horrelako bisita bat egitea, niretzako sorpresa itzela izan zen, oso aukera politia da, zentzu guztiak iriki eta gure kultura dastatzeko. Zenbat mota dastatu zen ditu, no, Ikena? Bueno, esan behar zenbat kolore, ze hori mota duzu. Bai, kolore pilo bat zeuden. Nik uste 8. kolorera ulertzen hasi nintzela den. Bai.
gure bizitzaren inspirazio funtsa. iturria. Bai, erabat, dena. Horregatik beste eragile batzuekin egiten dute elkarlana, nik uste, hor gauza asko nasten dira. Elkarrizketaz askok sakanoagoak izan ziren azkenengo koloretan. Bai, azkeneko koloretan, bai, eta intentsoago jarri ginen, ez da beti da gauza ona, pasiotik. Ui, Inigo, abesti batentzako letra. Zein? Azkeneko koloretan elkar ezagutu genuen. Oi, jarri, urrengo diskarantzako. Eskinegok diskatera du. Diska berri atera du. Hemen, momento. Azkeneko koloretan elkar ezagutu genuen. Bai. Maravilla. Polilla da, ez? Oso polilla. Ya está. Eta badago kontu bat, eta hemen konfiantza osoz plazaratu nahi dut, ze pasatzen da Gipuzkoako txakolina eta Bizkaiko txakolinaren artean. Hau da, anaiak izan daitezke, esan nahi dut, anaiak edo arrebak edo dala, baina egia da, adibidez Gipuzkoan, Getariko txakolina oso ezaguna dugula, edozein tabernata joan gaitezke eta hori eskatu, baina egia da hemen Gipuzkoan, Bizkaiko hainbeste, ez dugula aurkitzen, ez behintzet tabernatan edo sensazio hori badugu batzuk. Horrela da, zein da bien arteko relazioa edo nazio izanik, nola ez daude biak behar duten toki berean? Nik uste dut anaiak izan behar garela. Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako txakolinaren inguruan 1000 hektaria baino gutxiago ditugu. Eta pizka bat azkarrak izango baginen eta txakolinaren izena pizka bat indartu beharko genuke denon artean, oso ondo joango litzateke sektoaren txako, ez da? Nik uste dut kultura ikaragarri dugula, gastronomi itxela, eta, falta jaku pizka bat euskaldunei, falta jaku pizka bat kolektibo inguruan lan egitea, ez da? Nik uste dut hori pizka helburu moduen eukiko beharko genukela, eta bakoitza bere filosofiaren lan eginda, baina dibertsitatearen inguruan oso polita dela aterkin baten moduen txakolina eukitea, eta denok horren aterpean lan egitea. Eta ezberdina izatea ez da, txarra ez ona, ez? Eta nik uste dut arain momentu baten gaudela, hori, ez dagoela oso argi zer den txakolina, zen izan alden, zer egin dezakegun, eta pizka bat argitaratzen denean, jende gaztie, beste begirada batekin egingo dagoela edanketa, ez? Produktu ezberdina da noski, baina entzuten ari naizela gogora etortzen zait Joseba Astorbe sagardotegikoa eta sagardoarekin kontatzen ziguna bi alderdi oso nabarmen edo gintzaizkiten neri beak aipatzezun elkartasuna, gehiago agian kolektibizazio hori, eta baita sagardoari dela bizi berritze prozesu batean, eta baita lehen aipatzen genuen sofistikazioa edo teknologia edo zientziaren aplikazio. Hori beraiek ere ari direla. Beraz, ni pres juteko, bai... Pentsa ezazu Bizkaia eta Gipuzkoa oso antxerakoa direla, nire jendea esaten didatenean, eske Gipuzkoako eta Bizkaiko jendia ezberdina da, eta nik esaten dut beti, Bizkaiko jendien nongua, Karrantzakoa, Lekitiokoa, Darrokoa, Elorriokoa, zeharo ezberdina dira, eta Gipuzkoan berdin pasatzen da. Baina jendearekin egiten dugu, txakolinarekin egiten dugunaren antzekoa, ze nik izaten dut tentazio, Bizkaiko txakolina gustokoa dut Gipuzkoakoa, baino, ze Bizkaiko txakoli, ze Gipuzkoako txakoli, Gipuzkoakoa bakarra balitz bezala eta Bizkaikoa ere bakarra balitz bezala, eta horre oso bestelako eta oso ezberdinak diren txakolinak egiten dira, bai inguru batean eta bai bestean. Bai oso gauza polita da izen bat eukitea. Marketing aldetik pentsa ezazu izen bat eukitea ardo batzentzako, hori ate asko zabaltzen dizu, ez da? Nik beti esaten dut mundu mailako, Europa mailako, ez edo Espainia mailako restaurante guztietan txakolin bakar bat egongo balitz, erreza usalduko genukela gure produzioa, ez da? Eta orduan, pizka bat lan egin behar dugu, hori, euki dauen prestigioa berreskuratzeko, eta jendea lasai, jendea txampan edo La Rioja esaten duzunean, kalitatezko marka bat hartzen dau, ez da? Eta txakoliniai faltan jako oraindikan, hori, pizka bat txakolina esaten denean, txakolinian atxean ikustea kalitate handiko eta lan asko dagoela. Bai, ni uste bai ez, egoskorrakea, Bai. Beti naziotaz hitz egiten dugu, baino horrelako ekintzak aurrera ematen direnean, elkar joka edo elkar mokoka ibiltzen gara, eta ez du zentzurik, ze, badakigu elkartasun horretan ez, indar berritzen garela denok, txipaldatzen joaten goaz. Entzule batek galdetzen du, eta kolorearen kontu hori mastitik dator edo nola den? Bai, kolore ezberdinak mastitek etorri behar dira. Pentsa ezazu gaur egunean egin dezakezu lan nahi duzuna, ez da? Ekologia aldetik egin dezakezu, pentsa ezazu, 20. mendean zenbat gauza egin dezakezun elaborakuntzan. Baina geurentzako importanti da mastiak presente egotea koloretan, ez? Eta masti
guztiak ezberdinak izatea, kolore ezberdinak eman dezake txakolinetan. Hori da gure filosofia. Beraz, hor badira ez, ontzat ematen dituzuen mahasti mota batzuk, edo mahasti mota, esango dugu. Bai. Eta baritate horiekin egiten duzu txakolina, baina bakoitzak bere ematen du. Hor baritateak nahasten dituzue, denetarik egiten da, bakoitzari berea, nola? Lan pizka bat euki behar da. Bai, ez da? Gu pentsazazu, daukagu upategian, 65 depositu baino gehiago. Mahasti bakoitza, zati ezberdin bakoitza, ikusten dugunean ezberdintasun daudela, beti individualki lan egiten dugu, pizka bat ikasteko, ez? Eta gero ja hasten gara, txakolinak egiten, nahazketak egiten. Eta hori prozesu be polita da, ez da? Ze asko ikasten duzu, batez be. Eta klima, aldaketa, ez? Klima aldaketa badatorrela eta ez datorrela pentsatzen dut azkeneko hamarkadetan ere zerbait somatuko zela lurrean edo horrek ere bere efektua izan du mastietan? Ni beti pentsau izan dut, gaude leku baten nahiko estremua dela ardoa egiteko edo mahastia zaintzeko, ez da? Zer da, ezetasun handia, baina beti izaten nuen kanbio klimatikoa igual onerantzako izango zela urte batzuetan. Baina azken 2 urte, 3 urteetan nabaritu dut, igual aldaketa horiek ez dira guztiak onak izango. Adibidez aurten, lehiak ikaragarriak egon dire. Nik 25 urtetan inoiz bez ez da lehiatu mahastia, eta urten 7 hektaria inguruan izosketak eraman ditu produzioa. Eta irailan adibidez, nirentzako da hemen daukagun hilabetirik politena. Egiten dago hego haizea, eguzki temperatura erdikoetan, oso hilabete polita da, ez? Eta mahatsa hilabete horretan heltzen da. Eta azken urtetan eurizia pizka bat egin dau, orduan ez dakigu, ez dut pentsatu nahi. Nik etortzen dena, beti esaten dut, etortzen dena harrapatuko dugula eta egingo dugu behar dena. Eta horrelako jarrerarekin, alako txakolina, ez da? Benetako, ederra, eharra, eta benetan, oso gomendagarria horrengo batean, elkarrekin jun behar dugu. Bai. Gari, eskerrik asko, plazerra izan da zuen gurean izatea. Zerbait bota nahi diezuen zulei edo gonbitea, kaso? Bai, alde batetik esatea nik pentsatzen nuela, ondo pasatzen genuen lanean, baina ikusten duzu ondo pasatzen. Eta inorrek zalantzarik egiten badu, ez dugu txakolinik hartu, eh? Oraindik. Ez. Baina, nik hori, esango nioke jendeari ate bat zabaldu deiaula txakolinari, ze txakolina asko aldatu dago azken urteetan, bai Gipuzkoan, bai Bizkaian, bai Araban, lan itxela egiten ari garela produktoreak, bai mahastitan eta bai upategitan, pizka bat komertzial aldetik falta jagula pizka bat profesionalagoak izatea, saltzea, jende asko saltzen dago egiten duen da baino, gu asko egiten dugu eta gutxi saltzen dugu, frantsesak asko saltzen dute, eta nik uste dute pausu hori ematen dugunean, jendea ikusiko duela gauden lurraldean itxela dela kalitatezko ardoak egiteko, eta hori nik uste dute arro egoteko arloa dela, ezta? Primeran, guk agurtu egin barko dugu, Gari. Agur esan barko dugu. Eta txakolinak nahiko genuken bezala Euskal Herritik mundura fandankeltik honekin amaituko dugu tartea. Eta gainera hemen Xabi Aburruzaga trekitilari bizkaitarra eta Garikoiz Mendizabal txistulari gipuzkoarrak bat egiten dute. Beraz, izan da dira horrela ere, eta aipatu dugun aterpe handi hori sortu da dira txakolina, gure lurretatik barrena izan da dira mundura edatu beharrekoa, eta Garik dion bezala ea saltzen ikasten dugun behar bezala guztia. Hori da. Plazerra, mila esker, Gari, da segi, tinko. Eta guazken minututan ari gara murgiltzen, segituan agurtuko zaituztegu, oraindik kontatu behar dizuegu, biharko saioan ere zer dugun zuentzat, noski.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta gu girontan bagoaz, Nitrorekin Dick Dale gaurko egunez jaio zen, eta haren kantu ezagunetako batekin arituko gara. Hau baino ezagunagoak baditu, batzuk pelikula ezagun askotan erabiliak izan direlako. Baina surf rockaren fenomenonen musikarekin, agurre esateko ordo iritzen ari zaigu, baina esan dugu, biharko saioan ere gauza mordo daukagula kontatzeko, ze kanpotiarrak dator goiuri, eta sakon gainera. Bai, Maia dator, eta Leibniz eta Espinozari buruz arituko da. Ez dakit, beraiek Jainkoarekin erlazio berezia zeugaten, ez dakit Jainko azalduko zaigun ona Maiarekin batera. Beldur pixka bat ematen dit. Nik uste beldurra Jainkoak diola Maiari. Bai, ziur. Eta Iñaki Lasatura izango dugu gurekin, eta doinuetatik aratago tartean Asier Errasti elkarrezketatuko du, naiz irratiko esatari oia, eta teknologian aditua dena. Eta elkarrezketa akustikoa dugu. Bai, bihar, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, Berde Perrato. Laizter hemen inguruan joko du Maitena, eta oso gustoko izango duzu. Ezagutzen duzu Berde Perrato? Bai, Aba, bixatu. Bai. Igual, txakolindegia egin dezakegu. Egun berdinean, autobus hartu, hauntza joan, eta gero natorri. Ez, nik uste dut itxasmendi bizitatzeko, egun hartu behar dela, eta han alako esperientzia... Eta lo egiteko tokia. Entzule, guk agortu behar zaitugu, atxaleko 6 hortxe bueltan ditugula, Maitena Salinas, plazer bat, zu bueltan izatea, espaldiko. Hiru aste, faltatu. Hiru aste, bi programa, hiru aste. Galdutako denbora berreskuratuko dugu. Astelenean badator bueltan. Astelenean dator, astelenean da aste artea. Zoragarri. Goiuri zaizan handi abokatu dugula, eta guzkia dagoela oraindik. Ze ondo, banoa. Bihar arte. Agur. Adio. Eta zuri entzule plazar baduzu, arratsaldeko 4:00 aurrera bihar programatzarra hemen, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, eskerrik asko hori izategatik. Adio. Keep calm and bigarren kafea.